Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Martin Zamarbide izango dugu Aldezarreko erraldoien konpartxatik. 25. urteurrenari buruz hitz egiten eta urtean zehar egingo dituzten ekitaldiei buruz. Horren aurretik, ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1864ean, emakumeek osatutako AEB-etako lehen sindikatuak greba hasi zuen. Kolar Laundry Union zuen izena. Garbitzaileak ziren eta Troy hirian abiatu zuten lanuztea, Kate Mullany izeneko etorkin irlandarrak bultzatuta. Enpresak beren eskaerak onartzea lortu zuten greba hasi eta 6 egunera. Eta besteren artean, soldataren 20% igoera lortu zuten 300 langilek. Baldintza gogorretan egiten zuten lan, 12 eta 14 ordu bitarteko lanaldiekin eta arriskuak hartuta, irakiten zegoen ura baitzera bilten. 1980ko egun berean, Amsterdamgo Bondelstraat kaleko 72. zenbakia okupatu zuen gazte talde batek. Gau hartan bertan hustu zuen eraikina poliziak, baina hilaren 29an okupak bertara itzuli ziren. Erdigunean poliziaren arreta desbideratzeko antolatutako manifestazio jendetsua baliatuta. Istiluak berehala hasi ziren, baina gogor eutsi zioten eraikinetik. Barrikadak eraiki zituzten, baina udalak polizia operazio erraldoia prestatu zuen martxoaren 3an. 6 tanke, 1000 polizia, frankotiratzaileak eta ur-tankeak. Tiro egiteko agindua zutela ohartaraziz eskuorriak jaurti zituzten. Urte betera, 1981ko otsailaren 23an, estatu kolpea ematen saiatu zen Espainiako militar talde bat, Tejero koronela buru. Guardia Zibil talde batek Espainiako Kongresua okupatu zuen, bertan diputatuak atxikiz. Valentzian, tankeak atera zituzten kalera. Espainiako erregeak ordena konstituzionala mantentzeko eskaera egin zuen, eta estatu kolpeak huts egin zuen. Baina egun eztabaidagai da erregeak berak estatu kolpe saiakeran benetan izan zuen inplikazioa. Ezkerreko sektore ugarik urteetan defendatu dute estatuak antolatutako autokolpea izan zela, besteren artean negoziazioetan ziren Euskal Lurraldeen autonomia eskaerak neutralizatzeko. 2001ko otsailaren 23an, nazioarteko zigor auzitegiak bortxaketa kasu batengatik lehen epaia eman zuen. Hagako auzitegiak 3 serbo-bosniar epaitu zituen 1982an Bosniako foka hiriko atxilotze guneetan bortxaketa masiboak egitea egotzita. Lehen aldiz, bortxaketak era independentean epaitu zituen epaitegi honek, eta gizateriaren aurkako delitutzat jo. Genozidioaren zigorrak gainditzen du soilik. Emakumeak sexu esklabo eta neskame modura erabiltzeko baitu zituzten. Emakume horien artean 12 urteko haurrak ere bazeuden. Urte betera, 2002ko otsailaren 23an, aurretik aukeraketan ziren Ipar Euskal Herriko 6 pilotarik Frantziako selekzioari uko egin zioten. Iruñean jokatzekoa zen munduko pilota txapelketara ez zirela joango jakinarazi zuten Elian de Alfaro, Mikel Funosas, Sandra Poxulu, Ramuntxo Bortairu eta Iñaki Iturbizkek. Beste 50 pilotarik, jokatzekotan Euskal Herriko selekzioarekin jokatuko zuketela adierazi zuten publikoki, eta pilota munduko pertsona ezagunen sostengua lortu zuten. Martxoaren 17an Nazioarteko Pilota Federazioko presidenteak dimititu egin zuen batzar exekutiboak ez zuelako Euskal selekzioaren afera jorratu nahi. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Gaur, Iturramako Zibiboxean arratsaldeko 7etan Zine Forumaren barruan Queer Zinema. Joana Reposi Garibaldiren Lemebel filma izango da. Bestalde, topaketa poetikoa. Salomea Slobodian eta Uxu Errazkinen arteko elkarrizketa. Gaur 7:30 Kondestableko Zibiboxean. Asteazkenean, Kondestableko Zibiboxean, arratsaldeko 7:30 saxofoi ensemblea. Pablo Sarasate Musika Kontserbatorio Profesionaleko saxofoi ikasgelako ikasle gazteek osatuta. Ostegunean, Bizitxoko Mendillorriko Zibiboxean. Bizikletak konpontzeari buruzko ezagutzak partekatzeko eta besteak laguntzeko gunea. Arratsaldeko 6etatik aurrera. Larun batean, otsailaren 28an, Magia Parrastan ikuskizuna izango da eguerdiko 12:30 gazteleraz,
eta arratsaldeko 6 euskeraz, Mendillorriko Zibiboxean. Astea amaitzeko, igandean, koro zikloaren barruan, koro divertimento taldeak kontzertua eskainiko du Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak gaixotasun arraroen 2160 kasu baino ez ditu erregistratzen, guztizkoaren zati txiki bat. Lehenengo puntuan, detektatutako kasuen 18%ak adingabeak dira, eta 54 gizonak. Bigarren puntuan, kaltetutakoek ikerketa gehiago eta haurrentzako zaintza aringarri hobeak eskatzen dituzte. Argazki nagusian, Nabartur, bisitariz betetako azoka. Turismo helmuga baten bila. 52 pertsona inguruk bisitatu dute Nabartur azken egunetan. 20. edizioa ospatzen duen turismo azoka, sektoreko erreferente bihurtu dena. Horiz, batetik, Budimir eta Raulek 30 goletatik 17 sartu dituzte. Bestetik, Aimar Orozentzako txartel horirako eskaria. Azkenik, zaleen arteko haserrea poliziaren erasoagatik. Eskuineko berrietan, Iruñeko protestak Sarrigurenen izandako krimen sexistaren aurka. Ondoren, Nafarroak 10,5 milioi ordainduko dizkie petrolio enpresei Rajoik ezarritako zerga batengatik. Jarraian, 10.000 oilo inguru hil dira Villafrancako baserri batean izandako sute baten ondoren. Azpian, 15.000 tostada baino gehiago olioarekin arronizko jaialdian. Azkenik, Nafarroan etxe bizitza erosteko 7 urteko soldata osoa behar da orain. Diario de Navarra egunkarian, honela dio lerroburu nagusiak. PSNek Geroak eta Bilduk abiarazitako tokiko mapa eta eskualdeak geldiarazi ditu. Eskualdeak blokeatuta jarraitzen dute legea onartu eta 7 urtera. Tokiko administrazioko zuzendari nagusiak uste du kutsu politikoa zutela. Irudi nagusian, Jalila Boueniche. Ez dut atzerritar sentitu nahi bizi naizen herrialdean. Honen lerroburua, nazionalitateari buruzko 25 galdera. Ezkerreko berrietan, banakako testamentuak handitzen ari dira, testamentu bateratuak egonkor mantentzen diren bitartean. Ondoan, Entre Canalesek dio Belateren enkarguak bere ohorea arriskuen jartzen duela. Goiko berrietan, milaka lagunek gozatu dute arronizen tostadaz. Bestetik, Real Madrilek ezin du garaipen bat berreskuratu ez da saldu. Azkenik, Osasunak gertakarien inguruko ikerketa hasi du. Gara egunkarian horrela dio lerroburuak. Javier Remírez Nafarroko gobernuko lehen lehendakari ordeak dio. Lerro koherente bat dago hemen, baita EH Bildurekin. Eskuin muturreko estrategia planifikatu eta finantzatuaren aurkako borroka politiko eta dialektiko bat egitera etorri naiz. Azaldu du Javier Remírezek, Maria Txibitek gobernuko gizon indartsu gisa berreskuratu duenak. Garari emandako elkarrizketa batean. Argazki nagusian, Baskonia. Kopako txapeldun epikoa. Tartean, genozidioa. Israelek bere propaganda makina eta bere kontakizuna sustatzen jarraitzen du. Bestetik, Daniel Galbalitziren analisia. Mileik bere aiz propioa sustatzen du migratzaileak geldiarazteko. Ezkerreko berrietan, 100 lagun Iruñean ostiraleko hilketa matxista salatzeko. Azkenik, Manex Raya eta Jose Angela Paolaza, Herrerako bizilagunen elkarteko kideek diote. Ez dugu nahi jolastokietako arazoa beste nonbaitera eramatea. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik.
gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur eguraldi eguzkitsuarekin eta eguerdi partean giro epelarekin jarraituko dugu. Zeruan goi-hodei zurixka batzuk agertuko diren arren, eguzkia izango da jaun eta jabe. Goizean goiz, berriz, behelainoa sortuko da eta hotz egingo du barnealdean. Haizeak hegoaldetik joko du eta arratsaldean brisa ibiliko da kostaldean. Temperatura maksimoak 18-20 gradu artekoak izango dira, agian igandean baino zertxobait altuagoak zenbait lekutan. Aste artean giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu, eta hegoaldeko haizea zakartu egingo da. Hegoaldeko haizearen eraginez, temperatura maksimoak astelenean baino gehiago igoko dira, bereziki Kantauri isurialdean 22 eta 24 gradu arteko balioekin. Aldiz, Mediterraneo isurialdean baliteke pixka bat jaistea. Zeruan hodei gutxi ikusiko dira, orokorrean urdin ikusiko dugu. Naiz eta lehenengo orduetan lanbroa eta behelainoa sortu. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Kaixo Martin, ongi etorri gurera, zer moduz? Ongi, ongi, zuek. Hementxe, zuekin hobeto. Bueno, lehenik eta behin konta iguzu pixka bat, Iruñako Alde Zaharreko erraldoien konpartxat izatoz, aurten 25. urte hurrena, ospatzeko asmoa dezue. 25 urte badira rekorrido luzea. Ze nondik sortzen dira Alde Zaharreko erraldoiak edo? Auzoko mugimendutik, garaian bazoden ja txantreago eta esan duzelaiko konpartxak, eta auzoan bazeon asmo hori edo nahi hori eukitzeko hor ere Alde Zaharrean konpartxa bat. Bazen ja oso auzo mobilizatua edo, baina ez bakarrik jende egotzeko edo gariko tarnetara edo azitxetara edo, baina eukitzeko nortasun propio bat eta hortik konpartxa egokia zen. Hasieran, zein izan zen asmoa, hasierako une hortan ez? Egingo dugu, erraldoien konpartxa bat, zein izan zen asmoa? Nien nintzen non, justo jaioan nintzen, baina hori auzoko identitate propio bat sortzea eta kasu honetan arlo kulturalatik edo arlo festibotik. Aipatu dugu, ez zinela egon bertan, baina ikusi dituzuen dokumentalen bitartez edo kideekin hitz egin da, badakizu nolakoa izan zen lehenengo urte hori? Bai, sortu ziren, 2001an sortu ziren bi erraldoi, lurra eta airea, eta urte bete gero sua eta ura. Hasiera bizilaunen eta kolektiboen laguntzai esker, diru aldetik, batez ere, ez baten merkea, konpartxa bat sortzea, baina bizilaunen eta auzoaren laguntzai esker sortu ziren bilen biziko horiek, eta egindako lanei esker egin zituen erraldioak bigiristik. Eta zer esan nahi du zuen auzoak auzoko erraldoi konpartxa bat izatea? Hori, aipatutakoa, nortasun berezia sortzen duen gauza bat dela uste dut. Batez ere, hori, adierazteko hiriko erdiguneaz gain, auzo bizi dela, bizi gala hor, eta bizilagunok
nahi dugu edo nortasun kulturala eduki. Hori galdetu behar nizun, ea tradizio hutsa diren edo adierazten duten beste nortasun politiko, sozial bat? Konpartsa zein den, uste dut, eta konpartsa eta garaia zein den. Batzutan igual erabiltzen dira eta dantzatzen dira auzoko jaietan eta utzi gehiago. Eta bestetan, igual ekintza zein den edo deitzen dituztenean ezakitzen ekintzatako, horrek bat markatzen du lerro politikoa, baina bai etzezia edo guxetzen gara ez izaten bakarrik jaietako konpartsa bat, eta behar bada, ezakit, manifa bateako, edo eta ezakit zein jai batzordeak deitzen bagaitu eta diru aldetik zailagoa da behaientzateo, hor markatzen du irizpide bat joateko edo ez joateko. Eta nola antolatzen zerate? Eten jugu entxeguak, astean behin edo bi astean behin, eta hor zabetzen jugu gauzak. Ditu gaituzte ez dakit nondik, joango gara, bai, ez. Ateako gara San Fermin txikiton, beti Aldezarreko auzoko jai bat horretik deituta, ateako gara, venga, ez dakitze gehiago. Lana voluntarioa da? Bai. Bakoitzak bere ardura bauka, baina gero bai, diru aldetik dirua geratzen da konpartxan, konponketak egin behar daia konpartxak batzen du. Bai, gero gu kideok bezala ez dugu deus ematen. Imaginatzen dut, urtero ezberdina izaten dela egutegia, baina gutxi gora bera urtean zenbat agerraldi edo izaten dituzue? Zenbat, txamen txikitokokoa, gero auzoko egunekoa, urteo jaten gara astigarra da, hor dakagu harreman estu bat horko talde batekin. Eta bizpairu gehiago, 6 kontatu ditut, alako zerbait. Bai hori, baina urtea zin den aldatzen da dute, pixkatu. Eta 25 urte hauetan, onda belaunaldi aldaketa bat, edo, imaginatzen da bai ez, azu hasieran ez zinen egon, orain hemen zaude? Bai, eta orain igual behar du beste bat, ja damatzate urteak beste kide batzuek, baina bai izan zen, hasi zen jendea, poliki joan da ekteten, eta sartu da auzoko beste jende batzuk. Zer ematen dio konpartxak Aldezarrari eta Aldezarrak konpartxari? Konpartxak Aldezarrari, igual nortasun kultural propio bat eukitzaena edo kontu hori, lehen aipatutakoa. Ez dakit, pentsatzen nahi naiz, igual gaztek dute buruan auzoko parte sentitzeko, matalaz alkate edo beste gauza batzuk, baina txikien aldetik edo familien aldetik halako elementu kulturalak garrantzitsuak dira auzoko nortasun propio bat eukitzeko. Konpartxari buruz hitz egiten, nola osatzen da konpartxa? Zeintzu dira pertsonaiak edo? Erraldeak, jozu bai. Lurra, sua, ura eta airea. Sortu zenean, garriko kidei iruditu zitzaien aproposa edo okina ez lotzea pertsonai pertsonai historikokin edo. Eta nahi zuten eta bururatu zitzaien eitea elementu natural batzuekin eta oso ideia ona, oso aproposa eta horratik itzuten natural elementuak, lurra, sua, ura eta airea. Eta beste zerbait adierazten dute? Ez dakit, ez dut uste, garaian nintzen aurkezpen egunean edo, lurraekin lotutako dantzak egin ziren, suaekin lotutako, baina gero oain auzoko erraldoiak dira eta uste dut gutxi gehiago. Igual baten batek egukiko ditu idearia bat, baina... Eta konpartxa erraldoiekin osatzeko musikariak zenbat musikari izan dituzue edo musikariz gain beste zerbait egoten da? Bai, musikaria, gaitariak ja,
guain ja Aldezarrekoak, Asierrekin ez dakit abizena, Asierrekin abizena, baina bai, dakate gaita eskola bat, eta hortik etortzen dira, ekintzetara, aktuazioetara, jotzea eta laguntzera. Baiek ere konpartsako parteia eta oso harreman estua daukagu baiekin. Aipatu duzu, lehenengo urtean Lurra eta Irea erraldoia sortu zirela eta hurrengoan beste biak, ezta? Dagoeneko 25 urte pasa dira, momenturen batean pentsatu duzue 25 urte hauetan erraldoi berriren bat sortzea? Bai, baina txantxan gehatu da. Bai, pentsatu izan dugu. Karo, natural elementuekin lotuta daudenez, pentsatu izan dugu beste natural elementu batekin, baina hori txantxan gehatu da. Eta etorkizunera begira, asmorik edo... Momentuz ez, zaila da. Eta osotara konpartxa osatzeko zenbat pertsona elkartzen zerate? Garaiaren arabera eta denboraldiaren arabera, baina bain egongo gara 10-12 kide, halako zerbait. Finko gaudenok, astero edo hilabetero elkartzen garenok. Baina, gero aktuazioetara batzutan etortzen dira normalean txeutara ez ziren etortzen kide batzuk, baina laguntzera aktuazioetan. Hori galdetu behar nizun, entxeguak izaten dira erraldoiak bakarrik elkartzen zerate edo musikariekin elkartzen zerate entxegu guztietan? Normalean entxegutan erraldoi dantzariok alde batetik eta aitariok aitariek egiteute bere kauz. Eta imaginatzet, uneren batean entxeguren batekin barko duzuela elkarrekin, ezta? Aktuazioetan. Aktuazioan egiten dugu entxegu orokorra eta listo. Bale, ados. Eta jantziak, erraldoien jantziak, irakurri nuen, 3 metro, 4 metroko alturakoak direla, oial asko dago hor, mantentzelan handia eskatzen du horrek, imaginatzen jaietan ere bai zikintzen direla? Bai, jantzien aldetik igual gutxio, baina igual markaren bat egiten bada margoketan edo eskutan batez ere ateratzen ditugunean plazaratik edo buruan, bai, eta batez ere gero desplazamenduak egiten ditugunean, hori azlerrara edo hor kamioian batzutan markatzen dira pixko bat, baino jazalan edo. Horrek bai eskatzen du lana, baina, daukagu kide bat batez ere, asko gustatzen zaiona hori konpontza eta hor da, atope. Osa, lan hori ere zuen kabuz egiten duzu. Bai, egiten dugu gure kabuz. Eta gero, konpartxari pixka bat irteerari begira edo zein izaten da zuretzako galdetuko izu kasu honetan, ez dakit beste batzuek beste iritzia izango dute, baina unerik onkigarriena edo gehien gogoratzen duzuna edo gehien gustatzen zaizuna? Nire asko gustatzen zait auzoko eguna, bai? Eta San Fermin txikito bai, dira auzoko egunak eta lehen esan dagoa. Konpartxatik beti auzoan pentsatuta egiten ditugu gauzak edo, baina batez ere ez da bakarrik hori erraldoiak edo folklore edo, baizik eta auzorako sortutako gauza bat, orduan San Fermin txikito auzoko eguna politiak dira bai. Urte hurrenari begira, 25 urte, 2021-etik 26-ra, zerbait berezia prestatu duzue aurten urterako? Bai, pentsatu genuen eitea hilabetero gauzatxo bat, ez beti irtera bat, ez saturatzeko jendea, baina bai, eta urtarrian atea genuen bideotxo bat, hola pixo bat iratzeko urte hurrena, Otsaian aprobetxatu genuen Iruña taldeekin batera muskillen eguna, muskillak festa, antolatu dutela Kauteren festa. Eta egin genuen normalean Iruña taldeak egiten duen emanaldia, gu batu ginen, eta horre egin genuen dantza bat. Martxoan hartuko parte korrikan modu berezi baten, erraldoiek eurek egin dute korrika. Eta urtean zehar gauzak egingo ditu, batzuk igual izango dira barrugoak edo, guetzako bazkari bat edo guetzako halako ekin bat.
Eta beste batzuk, auzoko egunean oso sorpresa handi bat prestatu dugu, eta hori, hilabetero gauzetxo bat. Ez dakit, sorpresa batzuk agen ezin dituzu aipatu, baina intentzioa duzu ekimen hauetan, otsailean bezala beste talde edo konpartxekin elkarlan egiteko? Bai, batez ere, Iruña taldeakin. Urte hauetan zehar egin ditugu gauzak haiekin, eta batez ere guretzen zait hori momentuan. Astigarragako kideekin ere bai, gonbidatuko dugu gauza guztitara, eta joan gara aurten ere bai Astigarragara, baina aurtengo irteera hori izango berezia, bolita, baina beste konpartxaren batzuk ez du gonbidatu, ez. Pentsatu izan dugulako gauza gauzoan egin, orduan gara liatu hortan. Ospakizun hauekin edo 25. urte horrenekin nolabaiteko mezu bat bidali nahi diozue auzoari edo Iruñari? Izatekotan ospakizun mezua. Gogorra izan zen, kostatu zen hasieran, kostatu zitzaien asko lokalduin bat lortzea, eta 25 urte eta gero hor jarraitzen dugu, sasoian gaude eta ospatzeko gauza da. Eta hori besteik ez, jarraitzeko gozatzen erraldoekin eta auzoan. Aipatu duzun bezala, 25 urte beteta, sasoian zaudete, nola ikusten duzu erraldoien etorkizuna? Ongi, auzoan ongi. Lortzen du aurten, ezakit, hainbeste ekimenekin edo normalean baino ekimen gehiagoekin, lortzen dugu usanilo hori auzoko gazterian eta sartzen den, eta hola lortzen dugu menaldi aldaketatxo bat, baina, bai. Hori, galdetu nahi nizun hori, gazteek zenbaterainoko parte hartzea dute, zaila izaten da erakartzea gazteak? Batzuk gola sueltoak ez, baina konpartxa honetan daukagu oso giro polita eta horrek sortzen du, batez ere sartzen denean, edo kuadrilla bat edo taldetxo bat batera sartzeak sortzen du giro polita hori. Eta hori bai gehiago kostatzen zaigu, baina igual izan daiteke, justo azken urte hauetan oso ongi egun garen ez, jende aldetik, igual ez dugu bilatu espresugi jende berri autero tal. Baina, jendea sartu nahi baldin badu, jendeak sartu nahi baldin badu, aurrera, tope, eta... Zer behar du konpartxak beste 25 urte betetzeko? Jendea eta gogoa, eta hori, jende gogotsu sartzea, auzoko jendeak ikustea konpartxa auzoko parte garrantzitsu bezala, eta hori nik uste ez da gauza gutxi. Ez, horregatik esaten dizun. Bukatzeko, aipatu duzu, korrikan parte hartuko duzuela erraldoiekin. Ez dakit, entrenatzen hasi zeraten, imaginatzen dut ez dela erresa izango hori. Aukeratu ditu konpartxako kide altuak, eta hori izan da gure entrenamendua. Nik adibidez, korrika egiteko oso justen da bil. Baina bai, eta gutxi gehiago, aukeratuko dugu, ekakin batera, aukeratuko dugu lekua proposa, oso llano eta oso zabala, baina gutxi gehiago, korrika egiteko oso metro gutxi goitu, Azkeneko galdera, kasu honetan korrika egiteko ez, baina dantzatzerako garaian, zer sentitzen duzu erraldoia dantzatzerako garaian? Dantzatzeko garaian justo gutxi, konzentratuta nagolako, baina hasiera sartu baino lehen beti sartzen zaizkit nervio horiek, baina hori oso polita da, eta dantzatzean, eta ongi atea denean batez ere, eta erraldoitik oso pozik gozatu da, eta bai. Mi esker Martin etortzeatik, ez dakit, bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen, edo... Nik uste dena esan da. Mi esker. Mi esker. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 eta 200.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker guztioi gurekin egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.